Aitaren, eta Semearen, eta Espiritu Santu izenean, jauna zuekin. Hemen gaude, Lorenzaren azken agurrean. Nahi dugu, bere familia konpaintu, bere minetan arindu, ez zaudete bakarrik, gu erdi bat gara. Eta ere, elkartzeko, baina ere, nahi dugu otoiz egin, sinisten dugulakoz. Jainkoak ugan dituela Lorenzaren bizitzaren momenturik edergarririk, goresgarririk, eta onar dezala berunduan. Lehendabizi, aitor dezagun pekatorio garela. Egin dezagun otoiz. Jainko jauna Maria Begiraren sortzez gardiaz, egoitza egokia prestatu zenion zure semeari. Eta semearen ezetik zetorren gantzeri esker, pekaturik guztiatik gardi bordetzen duna. Egizu, Andre Mariaren otoizez, gu, eta bereziki Lorentza, zugana garbi iritsi gaituzela. Zure seme Jesu Kristoren bitartez, zarregen bizi baizera, gizaldi eta gizalketan. Zun dezagun, gaur gure akompaian, pekatu originala. Genesis burutik. Jangoiko jaunak gizonari dei egin, eta honela esan zion. Nun zera, eta arek erantzun. Baratzean ibiltzen zumatu zaitut eta larru horri nengoelako, beldurrez, gordegin naiz. Jaunak orduan. Eta nor esan dizu larru horri zeundela? Jatea galerazi nizun, zuaitzetik jan alduzu. Gizonak erantzun. Lagun ipini didazun emakumean eman dit hartatik, eta nik jan. Orduan, jangoiko jaunak esan zion emakumeari. Zer egin duzu? Emakumeak erantzun. Sugeak atzipetu nau, eta nik jan. Orduan, jangoiko jaunak zugeari esan zion. Hori egin duzulako, madarikatua izango zera, abere guzien eta landako pizti guzien artean. Saber gainean ibiliko zera narraztaka. Zure bizitzako egun guztietan hautsa jango duzu. Haserrean sortuko dut, zure eta emakumearen artean, zure jatorriaren eta arenaren artean. Honek buruan emango dizu, zuk orpotik helduko diozunean. Gizonak emazteari eba ezan zion izen.
Jauna zurekin, Jesucristo evangelioa, San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Gabriel Angerua bidali zuen jaungoikoak Nazaret erizan Galilako herri batera, birgina baten gana, Daviden etxeko muserekin ezkontzeko hitzemana zegoen birgina, eta Maria zuen izena. Angeruak, haren etxean sartuta horrela esan zion, poztu zaitez, graziaz bete hori, jauna zurekin. Ikaratu zen Maria, izaiek entzutean eta pentsatzen jarri zen, zerote zitekeen halako aburrura. Angeruak orduan, ez izan beldurrik Maria, jangoikoaren ederra aurkitu duzu, begira, sabelean sortu eta semea izango duzu, eta Jesus ezarriko diozu izen. Haundia izango da. Goi-goikoaren seme deituko dute, eta Jainko jaunak haren aita Daviden errege aurkia emanen dio. Jakoben etxean errege izango da beti, eta haren erregetzak ez du azkenik izango. Baina Mariak ordun aingeru hori. Nola daiteke hori? Nik ez baitut ezagutzen gizonik. Eta aingeruak, Espiritu Santuak jaitsiko da zuregana, eta goikoikoaren indarrak beritzalpean hartuko zaitu. Horregatik, zugandik jaioko den santua jangoikoaren seme deituko dute. Ara, zure aide Isabel ere, bere zaharrean aurrun dago, eta agorro omen zena 6. hilabetean aurkitzen da, jangoikoaren zatez baita ezer ezinik. Mariak orduan, ona hemen ni, jaunaren mirarea, gerta bekit, zuk diozun bezala. Orduan, aingeruak utzi zuen. Jaunak ersana, gaurko hiletan, justo da, Mariaren festaren bezpera. Eta horregatik, apezek jazten dugu urdinez, gure petxua bezala, eta Mariaren soinekoa bezala. Urdina da Mariaren kolorea. Eta zer ospatzen dugu asteburu honetan? Azkenean, amaren festa. Amaren maitasuna, ama bat on baten maitasuna da, pues maitasunik xamurrena, garbiena. Horregatik, gaurko festa ere da, la purísima, bai? Inmaculada. Eta beti ama on baten maitasuna gogorazten digu Jainkoaren maitasuna. Nola da jangoikoaren maitasuna? Pues ama on baten maitasuna bezala, baino gehiago. Guk nola dakigu, pues nolakoa den jangoikoa? Gure amarei begiratzen. Ama on bat da jangoikoaren ispilu bat. Eta ama on batek betirako maite gaitu. Betirako. Ama on batek ezin du bakarrik pues 40 edo 40 urterako maitatu. Betirako maite gaitu. Eta horixe da gure konfinantza eriozean aurrean. Jangoikoa maitasuna bada, jangoikoak ezin gaitu utzi eriozean. Jangoikoaren maitasuna ere betirako da. Eta horregatik, pues, jangoikoak agintzen digu betiko bizitza. Jangoikoa
maitasuna denez, maitasun osora deitzen gaitu. Zerua zer da azkenean? Gu esaten dugu zerua, baina zerua zer da? Pues betiko elkartasuna, betiko komunioa, Jaungoikoaren maitasuna sartzea. Gu poliki-poliki sartzen gara Jaungoikoaren maitasunean komuniagatik, jaunartzeagatik. Eta hemengo komuniotik betiko komuniora, betiko bizitzara joanen gara. Horregatik hemen gaude. Ama bati agurtzen, baina gure agurra ez da, pues hori, agur, baizik gero arte bat. Gero arte bat. Ba, ama batek zerutik beti lagunduko digu. Lagunduko digu. Eta hori da gure itxaropena. Eta egunen batean, pues, gure maite ditugun pertsonekin elkartuko gara, berez. Elkartuko gara. Zerutik gure hildakoek laguntzen gaituzte. Bai? Eta gu egunen batean, betiko, Jaungoikoaren betiko komunioan, denok pozik biziko gara. Eta orain, zutik usatuko dugu Otoitza abesti honekin.
egin zenun bezala, haren ondoizez atera gaitzazuko ere, pekatu guztitatik. Jesucristoren bitartez. Amen. Hau da zurekin. Maria Virginia doatxua jatorrizko pekatuaren utxutik garbi gorde baizenun eta graziaz betea egin zure semeari ama berdin gabea bateko. Berarengan, erakusten zenun Eliza Kristoren emaztea zidurrik eta errurik gabea eta guztiz derra. Virginia garbi honek eman behar zegun salbazailea, gure pekatuak garbitzen dituen bildots garbia. Andre guztien artean berau aukeratu zenun, zure herriaren zan laguntzaile izan dadin. Eta santutasun betearen ispilu miragarri. Horregatik aigeru taldeekin batean goresten zaitugu, poze beterik kantatzen dugula. Santu egizizu bada obitorrek zure espiritu isurik Jesucristo gure jaunaren gorpuz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz luzera zikoala ogier. Eta eskerrak emanez, zatitu eta bere ikaslei eman zinesan. Arzazue eta jan guztiok ondatuk. Hau nire gorputza da eta zuentzat eman dut. Afanunduan berdin, kaliza erdurik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zinesanez. Arzazue eta dan guztiok ondatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola zuentzat eta askorentzat, bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Eta balik eskatzen ditugu Kristoren gorpuzoak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaizkala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeuden izan, eramazun, muntasun
senideak, lontxa eta gure hildako guztiak aretzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukitzak izkidu arren guztia betiko bizitza eritxe dezagun. Angoikoaren Ama Maria doazuarekin, haren senat Jose Santuarekin, apostolu santuekin, San Miguelekin, eta gizarte guztietan zure zure izan santuekin, haikin batean gure zaitzagun, Jesucristo zure semearen bitartez.
Mariaren sortzea jatorrizko pekaturik garbi gordezen duen, grazia berezi batekin. Hartu sakramentu honek sendat izala gugan pekatu horren zauriak, eta eraman gure arreba lotxa betiko bizan, Jesukristoren bitartez. Amen. Orain egin dugu erresponsoa, eta horrela egingo dugu azken otoizan Lorentzen. Zure semearen gorpuzalak harturi jauna otoiz egiten dizu. Betiko biziaren itxaropenean, zure sakramentu zen jarritu dituzunei, emaiozu oraingo atxekabetan zure poza. Jesukristoren bitartez. Amen. Familiaren partetik mila esker denoi, zuen presentzia, zuen konpainia, zuen otoizaren gatik, momentu xamin hauetan. Eta orain, elkartean, elkar agurtzeko eta fisko bat hitz egiteko dugu une bat elkartean saludatzeko. Orain, jaungoikoaren medikapena jasoko dugu. Hau,